Sono felice. Io buonissima. Eguerdi ondenei, jendetza bildu gara gaurkoan ere. Eta horrek argi uzten du zein larri eden bizitzen aigaren egoera. Zein haserre eta kezkatu egaude. Hilabetean dramatikugu mediku falta bizitzen Elizondoko osasun zonaldean. Urratzubi, udan zehar zenbait egunetan medikurik gabe egon dire. Larrialdietarako erizaina bakarrik utziz. Eta medikua bihar izan ez gero, Elizondoko larrialdietako medikua igorri, eta baztan osorako mediku bakarra utzi. Almandoztik Amaiurera mediku bakarra edozein larrialdietarako, horrek suposatzen duenakin. Hemen, Elizondon, uda baino lehenagotik goizetako mediku bakarra izan dugu. Elbete eta Elizondoko biztanleria oso handako mediku bakarra. Eta irailaren Amairutik mediku titularri gabe gelditu gara. Osasungintzako arduradunek ala nolako soluzioa eskaini dakute. Egun batzuteko bi mediku kontratatuz, bertze egun batzuteko bakarra. Osasun zerbitzuetako arduradunei, erran nahi diogu, ez dela aski egun batzuetako mediku bat edo bertze kontratatzearekin. Sistema egonkor bat behar dugula. Ezagutzen gaituzten medikuak behar ditugula. Kalitatezko atentzioa ziurtatzeko. Nafarroako osasun plataformarekin bat egiten dugu eta hemendik ere kalitatezko osasun sistema publiko bat behar dela diogu. Denontzat izanen den osasun sistema publiko eta duin bat. Lehen arreta maila sendo bat behar dugu eta horretarako langileen baldintzak hobetzea eta plantillak egonkortzea ere beharrezkoa da. Hortaz, baliabide publikoak osasun sistema publikoa indartzera bideratzeko eskatu nahi dugu, eta ez geroz eta ohikoagoak diren zerbitzu pribatuak subkontratatzeko. Osasun integralari erantzuten dion sistema behar dugu, eriak sendatzeko bai, baina prebentzioan eta osasun egoera ona mantentzean ere zentratuko dena. Mediku eta erizainez gain, gizarte langileak, psikologoak, fisioterapeutak ere behar ditugu, dugun zerbitzua hobetzeko. Nafarroako gobernuari eskatzen diogu, Baztan, Urdazubi eta Zugarramurdiko osasun kontseiluari dagokion garrantzia aitortzea, eta bertako kide eta ordezkariekin elkartzeko prestutasun aktiboa izateaz gain, aipatu ditugunak betetzeko, beharrezko baliabide material zein pertsonalak bermatu eta antolaketa egoki bat bultzatzeko. Akitu baino lehen, eskerrak eman nahi dizkiagu osasunetxeko langilei. Medikuei bereziki, beren egun libretan lan egiten ibili direlako, mediku falta hori du nahian. Baina, bai, txaloan horretu dituzte, bai. Medikuei eskerrak, baina baita erizain eta administrari ere. Hauei ere zuzen zira egiten delako mediku faltak, lankarrak handikik. Mobilizazioekin segitu beharko dugu. Denondako den kalitatezko osasun sistema publiko duin bat, lortu arte. Zenbait jende, haunitz. Guretako Iberian konta ezina, ez dakigu, haunitz.
Nola dago orain situazioa? Osa, zure txeko egoera orai berian, ez dakit, hitz batean ona laburtzagatik ez jakintasuna da. Bai? Bakizun bezala, errandugun bezala, pila bat aldiz, iraiaren amairutik aitzin medikuri gabe gaude, eta ordutik ona, bai dira, azteka soluzio batzuk maten, baina hori azteko soluzioak. Ba, azte unten, badakigu kontratatu zutela mediku bat egun batzutarako, eta bigarren mediku bat irinatu torri dela hiru egunetako. Datorren astean, ba, ez dakit uste dugu segituko duela lehenbiziko mediku hau, ekarriko dutela bigarren hori ere, baina ez dakigu, azkenean hola, ziurtasunez ez dakigu dugu. Eskertu duzue medikurat, erizainak, bere lana eta... Bai, doike, bai. Ez daki jendeak badakien edo ez, baina egerran baditugu ja hilabeteak mediku falta unekin, eta nola baitere kubritu al izan bada, izan da medikuen, hemengo medikuen borondatean engatik. Bere lan ordutaz aparte, pues, zerbitzu hori eman dutelako. Bai.